Etxetik kanpo. Oh, aita, zer da leku hau? Hondartza da. Hemen, karramarroak, uretako animaliak, eta txoriak daude. Oh, ze polita! Eta ze biguna! Jolastera noa! Bakarrik ez. Nire ondoan egon behar duzu. Hondartza oso arriskutsua da. Oh, ze polita! Ez atera. Baina, zer dago egiten? Tori, hau zuretzat da. Gozo-gozo dago. Begira, aita, nik ere berdin egiten dut. Esan dizut etxetik ez ateratzeko. Oh, txoriak dira. Ezin zara atera. Oh, zer da hori? A ber... ezin da jan. Oh, itxaso entzuten da. Zoaz etzera, oso azerrenago zurekin. Zenbat alditan esan behar dizut, ezin zara bakarrik atera. Apurtu da. Zu nor zara? Oh, ez, hori nirea da. Emaidazu mesedez nirea da. Baina bueno, zuk ez duzu kasurik egiten, otsoak ia jaten zaitu. Begira niri ere zer egin zidan begian. Esan dizut arriskutsua dela bakarrik ateratzea. Barkatu, aita. Urte batzuk geroago... Oh, ze polita den hau! Ama, jolastera noa! Ez, bakarrik ez. Mesedez, mesedez, mesedez! Ez. Begira ama, zu bezala apurtzen dut. Esan dizut, geldi egoteko. Seme, no zaude! Han dago! Zatozona! Ez duzu kasurik egiten. Beti nahi duzun egiten duzu. Ez zara berriro aterako.
Ez egin negarrik, ikasiko duzu. Begira hor. Oh, nor da hori ama? Hori otsoa da, eta arriskutsua da. Niri txikitan hau egin zidan, aitari kasu ez egiteagatik. Barkatu ama, ez nekien hain arriskutsua zenik. Oh, otso maltxurra. Ez da zer gertatzen, guazen ondartzara. Guazen batera. Ui, ui. Begira, honela egiten da. Guazin ama! Hartu, zer entzuten da barruan? A ber, zer da hau? Jateko, ez. Itxasoa txuten da barruan, ama!